Heldu da amaierara, Goazen ETB-ko telesailaren zeigarren denboraldia. Azken atalaren telebistako emanaldiaren aurretik, proiektzio berezi bat egin dute Hendaian, zehazkak antolatzen duen Herri Urrats festaren alde. Han izan dira telesailaren aktoreak. Kaixo, kaixo! Gaude ikusteko irrikitan, aber zer gertatzen dan, historio asko daude airean oraindik, nola bukatuko duten, bizkat jakin minarekin, ez? Baina hori esan dezakegu, egongo dira, ilargia, Tanibano, eta esnebeltzaina. Bai, karaokeak. Eta guazenekoa. Segulak, guazenekoa egongo da, amaieran. Hori da. Hori da. Eta, bueno, ezin da galdu, gaurko kapitulua ezin da galdu. Eta tramak ezin ditugu kontatu. Hori da. Galduko! Asko eskertzen daba jendeak ematen digun maitasuna eta kalean sentitzen dugun horrelako maitasuna. Gertutasuna azkenean, osea, inor besteak ez dituzu ezagutzen eta besteak zuri ezagutzen zaituzte eta ba guretzako, niretzako behintzat berria denez, ba oso ilusionatuta eta oso pozik egia esan. Lehenengo egunetan ezin da ezagutzen eta lehenengo egunak izan zen oso bai. Beden oso urduri, baina gero ja lakotzantzian familia polita egin dugu. Ikusi dezakezuenez asko hunkitzen gaitu zuek kaletik gelditzea eta gurekin argazkiak ateratzea. Grabaketa izan dudenean, etzea konstiente zenba jendek ikusten du, mio gero fotokoletan, antzerkian, aurrestrean ditan tortzen zaizkizu hola marrazkitxoekin. Bai, baina zu oso famatua zara, kariño. Ba, oazeko irabazlea. Abestu zerbait, txika, kantatze, kantatu, kantatu. Dane, Ilargia, pixka. Eta hain zemuz aktore moduan. Aktore modu. Oso galdera ona, eh? A ber, banetzatena berria izan da. Eta lehenengo astetan esaten nuen, ez dakit nuen sartu nahi zen, zer den hau. Ni, bueno, nik uste antzerkiakin, bereziki, gero, antzerki birakin, zaget, no se, ikusi dut antzerkia benetan gustatzen zaitela. Eta gainera, jende polito honekin zesango. Zuretzat, ilargia, lapurtuko nuke gauero. Eta zu, itxu zaude, bere argia ikusteko. Irrikitan ja azkeneko kapitulu. Amairu atal izan ditu zeigarren denboraldiak, eta ikusle datuei eutzi die, aktore gazteak aldatu dituen arren. Bai, ba, gu esan oso pozik gaude, zeren gero eta zailagoa da gaur egun jendea telebista aurrean ordu konkretu batean han egotea, eta aurten lortu dugu, ba, aurreko urteko datu berberak eukitzea audientzia orokorrean, eta gainera lau eta hamabi urte bitarteko aurren eta gaztetxoen artean ere audientziak gora egin du, eta orain dara bantzagun lau urtetatik, ba, bigarren audientzia oberen alortu dugu lau eta hamabi urte bitarteko tarte hortan, orduan, bueno, ba, oso pozik gaude, erronka handia zen, aktore berri ugari, eta benetan pozik gaude bai. Zazpigarren denboraldia, prestatzen ari direlare, aurreratu dute telesailaren arduradunek. Bueno, zazpigarren denboraldia bai idazten ari gara, nahiko aurreratuak ditugu ja trama asko eta pertsonaia asko, eta, bueno, ba, oraingoz nahiago dugu sekreto txoak euki, pertsonaia berri batzuk egongo dira, aurtengo beste pertsonaia asko ere etorriko dira basakabidea.